txabaleta herri txikina da, baina oso dinamikoa. Gazte mugimendu zein herri mugimendu indartsuak ditu eta lanerako aukera handixoak zazela konturatu ginen. Aukera horrek ikusitza eta presoen gaixa lantzeko biherra ikusitza lanien jartzi erabakia ban. Lala urte bete inguru, Garia Txabaltara dinamika aurkeztu gauen. Harremanekin hasi ginenien ohartu gitzen, beste espetxe politika baten aldeko adostasuna oso zabala zala herrixe. Eta herritxarren aldetik oso barneratuta zauen zehose zala ikusi gauen. Alata be, naiz eta geixengua ados egon, bazauen herritxar multzo handi bat mobilizazioetan parte hartzen ez zauena. Ez zauielako biherra ikusten edo ez zielako identifikauta sentirut. Ta hortan zentraugitzen. Gure ustez, herritxarren aktibazioa eta gizarte zibilaren protagonismoa ezinbestekoak die aurrera pausuak emuteko. Eta azaroko mobilizazioan argi geratu zan, jentia presauela bidie izeteko. Zentzu horretan, izan bidea dinamika guretzako beharrezko bultzada izan zen. Bide bat egiten gabiltza, eta bide horretan gure herriko presoa Garikoitz Garzia Zaballa hurbildua izan zen. Guretzako notizia pozgarria izan zen, bereziki, senide eta lagunentzako dispertsioa suposatzen zigor gehigarria bukatu zelako eta gure helburetako bat ere bete zelako. Baina gure nahia da Garia Txabaltan ikustea eta lortu arte ez dugu etxiko. Horregatik, hemendik aurrera, salbuespenaren legediare bertan bere ustea eta gradoren progresioan pausoak ematearen beharra inzidituko dugu. Honekin batera noski, jendea aktibatzen jarraituko dugu. Urrengo zitan, urtarriak behatzean plazan ikusiko gara.